Kaixo guztioi, Pirineetako saioan barneratuz gaurkoan ere Baztanera hurbildu gara. Iruñatik 34 kilometrotara eta 210 biztanle inguru dituen Almandoz. Baztanen nago, erlojuari begitu eta biak ditugu eta oantxe benetan gozea sartu zaidala. Badakigu Nafarroan leku askotan jaten dela ongi, baino txori txiki batek esan dit, Beolan, Almandozek oso ongi jaten dela eta denborari galdu gabe, Almandozera joan eta ikusiko dugu zer dugun jatekoa. Goazen! Ikusi duzuen bezala iritsi gara Almandozera, Almandoz herrian bertan, kokatzen da Beola jatetxea eta fama handia du, bertan oso ongi jaten da, orain ere eiza sasoian sartua garenez, eiza inguruko jan berexek ere egiten dituzte, eta hoberen izango da, barrura sartu eta sartu orduko sumatuko du usaina eta jan goxua. Sartu gara Beola jatetxera, ostatuan gaude, eta nire atzekaldean jatetxera sartzeko atea. Badakizue, Beola jatetxean, Beñat Beola sukaldariarekin izugarri ongi jaten da, bereziki beraien espezialitatea da, asteburuko menuak, kartara ere oso ongi ematen dute, eta zeremonia guztiak ospatzeko aukera izaten da bertan. Bai ezkontza, jaunartzeak, zorionak, dena delakoa. Beti ere bertako jana, bertako jakiak, haragia, arraia, eta badakizue zonalde honetan ere onddoak oso estimatuak direla, beraz guk denbora gehiago galdu gabe, gozea dugu eta barrenera sartuko gara bazkaltzera.
Oraintxe bukatu dugu bazkaltzetik, egia esan bete-betea geratu gara, oso ona jandu guztia, gomendagarria benetan, eta Beola jatetxean beti ere onat etorri ezkero, kontent ateratzen da jendea, eta ez dute bakarrik jateko amaten, baizik eta 15 logela badituzte ere, eta nahi izan ezkero ere bertan loiteko aukera bada, guk hainbeste jan ondotik hain ona izan da gero, izugarrizko modorra sartu zaigu guri, eta egingo duguna da, zueri agurtu eta kuluxka bat egingo dugu goikin. Mila esker eta beste bat arte. Gaurko etaparekin jarraitu Iruñatik gertuago hurbildu gara. 25 kilometrora dagoen eta 150 biztanle dituen Lantz herrira. Euskal Herriko inoteri famatuenak ospatzen dira hemen, beraz, goazen kaleetan barna, ea mielotxin lapurra aurkitzen dugu.
Gaurko etapa hemen Lantzen amaituko dugu, espero dugu zuek gu bezain beste disfrutatu izana. Beste bat arte, ongi izan, naio.